talde eta bakarlariei, edo zein dela estiloa, edo zein dela modua, batez ere talde ez ezagunak eta talde gazte, mugatu gabe estiloa eta mugatu gabe formazioa nola baita esateko. Hori da gure proposamena, urriak 6-tik 10-era beraz zabaltzen da bigarren urratsa, eta maketak eta materiala bidaltzeko epea irailaren batean itxiko da. Hortik 15 egunetara, irailaren 15-erako erabakiko dira zeintzu izango diran aste horretan lan egingo duten beren kontzertua zuzenean grabatuko duten, eskainiko duten 5 taldeak, eta hortik aurrera nik uste dut bizitza berri bati begiratuko diogula beste ikusmira batetik. Horrekin batera hurrengo urtean jarraitu nahiko genuke, eta gure ondoan nahiko genituzke partaide gehiago, euskal munduan dauden egitura, euskal kulturaren inguruan gabiltzan borroka batean, bakoitza bere lekuan gabiltzan enpresa eta ekimen ezberdinetako jendeak batu proiektu amankomun batean. Leheno esaten nuen bezala, proiektu kreatiboa da, proiektu divertigarria da, eta proiektu kultural importantea dela pentsatzen dugulako.